Kantua, klika, korrika. Euria fresko, korrika egiteko gusture. Klika, txika, eta hengoan humore ona eta eskupilota taldea. Balier eta beinat, zuepa iteko zuela ritmoa. Osondo, osondo. Apa usan solo. Korrikaren alde. Apa leku aldaketa berria. Usan soloko orfeoia. Susana eta Aitz. Susana orfeoitik eta Aitz eskolatik. Beitu, bakoitza talde baten ordezkari, ama semeak. Guzu handi bat zuentzako. Opa usan solo, euria izen dabe aurrera, beti aurrera. Klika, korrika, klika, korrika, korrika, klika. Lekuko aldaketa berria. Lantintzu eta gazte berri. Lantintzu gaztea asamblada eta gazte berri daroa. Lekukoa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Lekuko aldaketa berria dato. Gene ritmora. Eta gora oinarin txitxilipurdi taldea, bebai, dantza taldea. Naia! Kartotzi batu doztie. Korrika, klika, korrika, klika, korrika, klika, korrika. Eskerrik asko emakume taldea eta Gorozibaiko elkarteari, musondi bat. Anima korrika! Mirari emakume taldea. Azken aldapatxoa. Euritan gozo. Bueno, lekuko aldaketa etorri da. Eta mindeko gu Sansoloko gure herri atletik peña. Eta leku baso triatloi taldea. Tipi-tapa. Venga, usan solo y entzutetan. Tipi-tapa, tipi-tapa. Peñari, mila esker. Hemen dekogu ospitaleko ordezkariak dauz hemen. Altzatu besoa, ospitalean lanean zeuzien guztiok. Eskerrik asko, Galdakako ospitalari, euren parte hartzagatik. Jende asko daue, pentsatzen genduna baino gehiago. Alobero bat aientzako, euren esportzua iten daurielako euskararen alde eta euskaraz bizitzeko.